Irukimo proiektua sortzen da Arizmendi, Leartibai eta Txorierri ikastetxeen artean. Mondragoneko ezagutza dibizioaren barruan kokatzen die eta ikusi eben elkarlanean zerbait egiteko aukera ona izan aldala puntu komunak aztertzea. Eta puntu komun horiek izan ziren batzilergo teknologikoa daukila hirurek. Eta orduen erabaki eben bertako ikasleak elkartzea eta STEM erronka bat proposatzea eta STEM kompetentzietan ikasleak garatzen jartzea zala egokiena. Proiektua guretzako oso interesgarria da, hainbat atal jorratzen ditugulako. Alde batetik, ikasleak ikastetxetik ateratzen dira eta ikusten dute enpresa mundua gaur bezala. Ze balore landu nahi ditugu? Alde batetik, balore teknologikoak, ikasleak gai izatea arazoi aurre egiteko modu teknologiko berriak erabiliz, beste alde batetik jasangarritasuna, eta beste alde batetik ikuspegia zabaldu eta bai emakume eta gizonezkoen roletara egokituta egotea soluzio horiek. Urtean zier gutxi goiz, baina ikasi duguna, adibidez, makinak edo ez dakiz zer, igual praktikan jartzeko izen lehike aukera ona. Materialei buruz badakigu zeintzuk daukien plastikotasun gehiago, zeintzuk diren askorragoak eta holan, eta segun ze gauza itxeko, material bat edo beste bat erabiltzeko praktikan jartzeko aukera ona izen lehike proiektu hau. Nire ustez esperientzia hau berria da, eta uste dut da modu oso desberdina eta ona jendea berria ezagutzeko, batzen dugu idei asko eta bat sortu eta eraiki zeuzer horretik. Nire ustez, etorkizunean adibidez kooperatiba batean parte hartzen badugu edo errazago izango da guretzako bai harremanak bera esan duen bezala izatea eta esperientzia hau oso onuragarria da horretarako, gure etorkizunerako.